ordu asko pasa ditut irudiak ikusten, baina gero irudi batzuk besteekin probatzen, ez? Eta ja nolako talka edo nolako elkarrizketa sortzen zuten ikusten. Metodologia izan zen lehenengo elkarrizketak grabatzea, eta gero egitura horrekin beste leku batzuetara joaten saiatzea, ez? Bai nik filmatzen dituen irudien bitartez, ez? Rodaje batzuk egin ditudalako espreski pertsonaiek kontatutako istorioak edo paisaiak edo elementuak bilatzeko, eta baita artxibo irudien bitartez, berri ikusi ditut nire film kutxun asko, ze askotan protagonistek euren literatur pasarte kutxunei buruz hitz egiten zidatenean, niri pelikula asko zetozkidan buruan, eta orduan pelikula asko berri ikusi ditut, eta hori oso atsegina izan da, eta bestalde artxiboetara jo dut gauza askoren bila, ez? Adibidez, pasarte baterako nahi nituen erleen irudiak, hor ikusi ditut irudi antropologikoak, erleen lanketari buruz, edo ez dakit bideo zientifikoak, artxiboko irudi zarrak, filmaketa domestikoak, denetik. Eta ordu asko izan dira hori biltzen eta hori lantzen, gero.